Bueno, parte hartzea baloratzeko igual bi aldagai ote normalen, ez? Egote dira, bat da kuantitatiboa, esan dezaun, ez? Bertan parte hartze duten herritarren kopurua eta bestea parte hartzen duten hoien ekarpen maila, ez? Kualitatiboa igual. Bueno, kuantitatiboki ez da erresa izaten herritarrak holako antzeko proiektuta animatzea eta hola. Bueno, ekarpena guztia dozena bat inguru izan dira, azken bilera erabakigarrien 8-10 bat pertsona hola geinean. Hoi igual kopuru aldetik, baina igual oraindik gehiago baloratze deguna da udaletik, bertan egondan giroa eta pixkat egondan eztabaida maila eta azkenen erabakik modu kontsentsuatu hartu diala, ez? Da alderdi horretatik oso gustoa. Jendeak egindako ekarpenak bideragarriak izan dira, diru aldetik, presupuesto aldetik emangarriak? Prozesun zehar emandako eztabaidan argi gelditu dela, herritarren aldetik itezean eskaera batzuk etziala ekonomikoki 30.000 eurotan sartzen. Piskat bi erabaki hartu dira, ez? Alde batetik lehenengoa 30.000 euro horietan sartzezian proiektu lehen etxidia, eta gero egin dena da baita 30.000 euro gainditzen zituzten proiektuen lehentasunezko zerrenda bat, ez? Horre itzein dira hainbat proiektu eta horietan udaletxeak inbertsio ahalmen handia daukenen ze proiekturi lehentasuna eman edo zein lehenengo heldu baita erabaki da. Erabakia hartuta dago, zer egingo duzu diru horrekin? Zine zaharra berreskuratze eta mantenu lanetan eta osatze lanetako bideratuko da diru kantitate bat, konkretuki 1.500 euro ustet. Gero Erbetako parken, adinekontzat ariketa gehiteko parketxo bateako beste diru kantitate bat moldatua. Larraitz auzoak eskatzen ditu mantenimendu lanetarako, bertan errepidea eta oso egoera txarrean dagoelako eta prozesu bat auzoi eraberritzeko prozesu martxan jarrita da, baina alaren mantenimendu lan horiek egiteko bideratu da eta gero gaineakoa kulturetxeko berrikuntza eta hobetze lanetarako. Noiz hasiko zarete, guztio berritzen? Printzipioz hauek 2016ko aurrekontutan sartuko dian diru partidak izango dira, orduan dena ondo dijoala, abendu amaieran onartuko genituzke 2016ko aurrekontuk, eta ejekutatzea 2016ko hasieratik urtarriletik martxan jartzeko asmoa izango litzake.